Garbiñe naiz, 13 urte dauzkat, eta zuek Dumitru liburua irakurtzera animatzea da nire helburua. Liburu hau Koldo Izagirre idazle euskaldunak idatzitakoa da, eta 2014ko urriaren batean argitaratu zuen Erein argitaletxeak. Liburu honek Dumitru deituriko gazte errumaniar batez hitz egiten du. Dumitru Euskal Herrira etorri zen Kosmin Petresku soinujolearekin bizitza hobeago bat eraman ahal izateko. Errumaniarra izateak kalte handiak erakarriko dizkio. Adibidez, ezagutzen ez duen jendeak lapur bat dela pentsatzea. Baina hala eta guztiz ere lagunak edukitzea lortu du, eta guztiek maite dute bihotz-bihotzez. Baina badago neska bat, besteak baino zerbait gehiago dela, bera olatz da. Nola ez, liburu guztietan bezala, arazo bat izango du Dumitru poliziarekin, eta arazo hori konpontzeko lagun guztiak jarriko dira Dumitruren alde. Nire iritziz, liburuaren hasiera ez da oso ulergarria. Izan ere, ez du pertsonaia nor den argi eta garbi zehazten. Horregatik izango ez balitz, liburua nahiko ondo dagoela uste dut. Gainera, liburua laburra eta irakurterraza, izateaz gain, errealitatea oso ondo zelakoa den islatzen duela uste dut. Beraz, 12 eta 16 urte tartean dagoen edozein gazteri gomendatuko nioke.